bailarines con proyección, solistas de renombre, que AVE está rescatando y trayendo a Bilbao. La vi cantar y dije, si esta mujer ya como canta, tenemos medio espectáculo. Hor bakarrik gertatu ziren, segundu horiek ja ikono bat bihurtu dira rock munduan. Esos materiales se les acabó el tiempo y hemos llegado allí a resucitarlos. Dantza garaikidea oso lan garbia eta kalidade handikoa. El objetivo clave de esta... Hauxe da gala honen helburu nagusia. Aspaldian atzerrira jo zuten hemengo dantzarien, gurean ezezagunak diren eta atzerrian lan bikain egiten duten dantzari guztien lana ezagutaraztea. Euskaldunak eta dantzaren 5. gala izango da aurtengoa, Bilbao Ballet Elkarteak antolatuta. Urtero bezala gurean hazitako dantza klasikoko dantzari ospetsuak bilduko ditu. Bai AVE, bai gala hau dantza klasikoan oinarritzen da. Aitzitik, klasiko ez ezik, neoklasikoa zein dantza garaikidea jakin behar ditu dantzariak. Izan ere, egun edozein disiplina eszenikotan hainbat estilo landu behar dira. Lucia Lakarra dantzari gipuzkoarra da aurtengo artista gonbidatuetako bat. Munitiko operako baletean dihardu egun. Besteak beste, Penuaz eta Isadora Duncan dantzasari ezagunak jaso ditu dantzari honek, eta Baiadera, La Dama de las Camelias eta Tais lanak erakutsiko ditu, Malondino partenerrarekin batera. Lucia Lakarra handienetako bat da egun dantza munduan, eta edozein dantzarik miretsi dezake, antzezpenerako trebetasuna eta teknika handia dituelako. Artea kontu sentikorra da, harreman batean oinarritzen da. Hortaz, dantzaz ez dakien edonork, emozio ugari jaso ditzake horrelako izar bat ikusten duenean. Recibas mucho a nivel emotivo. Halaber, aurtengoan ibilbide sendoko bidantzari bizkaitar gazte ere bilduko ditu. Stuttgarteko baletean aritzen den Oiane Herrero eta Hanoverreko operako Elvis Ball bakarlariak dira. Etorkizun oparoa duten bi dantzari eta ospe handiko bi bakarlari dira. Gurean ezagunak ez diren eta atzerrian lan bikain egiten diharduten dantzariak ekartzeko aleginean dabila be. Horiekin guztiekin, Berdini psikodantza konpainia gipuzkoarra izango da. Down sindromea duten dantzariez osaturiko konpainia honek, Arkaitz Pascual Euskadiko azken aurrezku txapeldunarekin prestatu du lana. Yo creo que es una cosa tierna. Egitasmo xamurra, ederra eta zoragarria dela uste dut. Eta honek guztiak zehozer aldarrikatzeko balio duela ere bai, izan ere konpainia honek Down sindromea duten umeekin dihardu lanean. Emaitza bikainak lortzen ari da gainera, haurrak gizarteratzen ari da, eta hori ikusteak unkitu egiten gaitu. Natalia Garate eta Isidro Zapatero ere izango dira dantza latinoko irabazleak. Baita dantzari gazteen Bilbosariaren irabazleak ere, Mare Hernandez eta Angel Juarez. Euskaldunak eta dantza 5. gala, maiatzaren 29 izango da Bilboko Euskalduna jauregian. Naturaren esentzia, etengabeko eboluzio egiturak, irudi zelulen errepikapenez sorturiko forma berriak. Ruth Petxek aurrera bidean dauden irudiak sortzen ditu. Beste bizitza molde batean birsortu, eraldatu eta mutatzen diren irudiak.
natura manipulatzen du, bere zatiketa, klonazio, simetria eta patroi mekanismoak erabiliz. Forma sorkuntzari buruzko hausnarketa plastikoak, bidaia, harmonia eta diskordian barrena. Morfogenesis ordenatik kaoserako igarotzea islatzen saiatzen da. Bakunetik konplexutasunera, formatik hutsera egindako ibilbidea. Ruth Petxe artista madrildarrak lehenengo aldiz erakusten du bere lana Bilbon. Morfogenesis ekainaren 18 arte egongo da Fotogaleria Hogei erakustokian. Mi nombre es Nikolai Popov y podéis llamarme todos los hombres Lilo. Popov pertsonaiak munduko klubik onena duela uste du. Xixilegu izenekoa eta klub maitea dio. Y vamos con un fuerte aplauso y solo con uno como ella se merece a la grandísima Mi. Nola abesten duen entzun nuenean pentsatu nuen, ahots horrekin ikuskizuna egina dago. Orduan nasketa bat egin genuen, alde batetik Jainkoen iluntzea filman agertzen den Greta Garboren izaera bilatu dugu. Bestetik pertsonaia despistatuagoa batena, Akinoekin biba telesaileko La hierba zen modukoa. Canta y calla. Mimi eta Popov protagonismoa zeinek hartuko duen bila dabiltzan artista bidira. Eta komediaren bitartez jorraturiko lehia hori izango da Show in Love izenburua duen La Aceria produkzioak taldeak prestatu duen opera kabaretaren abiapuntua. Nolabait esateko artista aspertuta dago operarekin. Operan emakumeak hil egiten dira beti. Guk beste ikuspegi bat bilatu dugu amodioaz berba egiteko, Traviata edo Kamelien dama bezalako lanetan agertzen den sufrimendutik erabat aldenduta. Eta leian oinarrituriko harremana sortuko da bi pertsonaien artean. Italian, operan 11 urtez jardun ostean, Miren de Miguel sopranoa Bilbora bueltatu da eta Manu Gomez Alvarez zuzendariarekin egingo du topo. Eta enkontru eta harreman horren ondorioa da ikuskizun hau. Show in Love aktoreen eta zuzendariaren arteko solasaldietan oinarritutako improvisazioez mamituriko lana da. Aurkeztu zidaten lan egiten hasi eta aizu, Clown zoragarria duzu esan nion. Baietz esan zigun, baina eta gidoia galdetu zidan. Pixkanaka jorratuko dugu esan nion. Izan ere lana zure abestietan oinarrituta egongo da. Eta zer esan nion, ez dugu gidoirik izango, gak batzuk sortuko ditugu bapatean. Eta berak, zer diostazu baina. Eta horrela egin dugu ikuskizuna, eta egia esan ikaragarri ondo pasatu dugu. Popov maisua eta Mimi izarrarekin batera, fornitura eta balorio zerbitzariak azalduko dira. Eta Sam ere badago, Mimiren akonpainamendua pianoan. Eta pianistaren ikonoa beti liskarretan hiltzen den hori. Ematen ezpadu ere pianista ikonoa izaten da kabaretean. Txitxilarrueko zoramena Bilbora dator. Show in Love kabareta maiatzaren 30 aurrera igandero egongo da La Aceria arteak aretoan. Dokumentalak Jimi Hendrix aurkezten du, musika munduaren izar handienetako baten erretratua. Gitarra lurrera bota zuen, belaunikan jarri zan eta zutan jarri zuen. Eta momentu hori 5 segundu, 10 segundu izan ziren, baina segundu horiek
hor bakarrik gertatu ziren, segundu horiek ja ikono bat bihurtu dira rock munduan. Poster askotan eta momentu askotan eta kartel askotan agertzen dira. Bi gauza horiek tartekatzen eta kateatzen dira, alde batetik zuzenekoak eta bestaldetik inguruko pertsonen iritziak, nolakoa zen, zer egiten zuen, nola izan zen hori edo bestea. Musikariak, gonbidatuak, famatuak, Mick Jagger, Pete Townshend, Eric Clapton eta bestelakoak gazteak ziren oraindik. Never spoken to me before in my life, ever. Ez da bakarrik tipoa taula baten gainean topatzea, baizik eta aldi berean zer dagoen pertsonaren atzean. He fluctuated so fast and so well from great joy into intense unhappiness. Gauza arraroak deskubritzen dira hor, adibidez, esate baterako Jimi Hendrix oso mutil erabetia zala, oso ez dakit, kortau edo lako beti, baina dirudienez gitarra bat hartuz gero guzti horretaz hasten zen eta What would you say is the meaning of destruction on stage when you do it like that? It's nothing but a release, I guess. Alde batetik hori oso hurbila gertatzen zaigu, iaia ematen du Jimi Hendrixen barruan sartzen ari garela, ezta? Thank you for being so patient. Maybe one of these days we'll join again. I really hope so. Right? Thank you very much. And peace and happiness and all that other good shit. Gabon entzule melomanok, hemen abiatzen da Eguzki Irratiak euskal musikari eskintzen dion saioa. Kasu honetan oso ondo nahastu ziren kalean gertatzen zana eta estenatokietan gertatu zana, ezta? Punk eta rock taldeak azaleratzen hasi ziren, Ingalaterratik naiz Estatu Batuetatik zetorren musikaren eraginpean. Batzutan ez da konturatzen nola aldatzen diren gauzak, ezta? Eta zure ingurua nola aldatzen den, beti igual konturatu gabe pensatzen duzu gutxi gora bera antzekoa dala, ez? Eguneko aldaketak normalean ez dira oso nabariak. Honelako dokumental batetan ikusten duzunean adibidez nolakoak ziren hormak, ez? Kartelak eta pintadak eta hori, konturatzen zara bapatean, koño, Euskadi horrelakoa zen, egia da. 80ak niretzat oso urte politak izan ziren. Garai hartan galdetzen badiaten eri adibidez, zuk 50 urtekin nola ikusiko duzu hau? Nik pensatuko nuke, ez dakit akordatuko nahi zen ere. Orain aldiz oso hurbil ikusten ditu. Eta pitita zarri bere muturretan saltatzu dela kontuatu gabeak. Gauza pilo bat egiteko grina zegoen, ez? Ez bakarrik musika munduan, baizik eta beste arlo batzutan, ez? Bazegoen argi eta garbi zerbait hiltzen ari zana, eta argi eta garbi ere bazegoen belaunaldi bat protagonista izateko grinarekin zegoela, ez? Salda badago dokumentalak jaialdiko 3. edizioan ikusgai izango den beste dokumentaletako bat da. Kontzertuak, erakusketak eta zine dokumentala, ekainaren 18 arte, Zarautzen. Zer da hori? Euskaltzaindiaren azken arauak. Nahi duzu bat? Ez dio zerrera ematen. G letra ez da G, ahoskatu behar baizik eta G. Mikel, ez ikutu botoak. Genitala. Material horiei denbora bukatu zaie. Guk bertara joan eta berpiztu egin ditugu. Fue muy divertido, la verdad. Oso divertigarria izan zen, benetan atsegina da zabor eta hondakin artean bilatzea. Jendeak bota eta baliorik gabe utzi duen materialaren artean. Inválido, ¿no? Que lo van a tirar. La pena es que ya cada vez... Dena dela, gero eta zailago dago horrelako hondakinak hartzea, zaborra ere privatizatu egin dugu eta... Se ha privatizado la basura.
Es algo como que sí, lo tienes. Denok geneukan buruan zer egin, baina gero asko improvisatu dugu, han aurkitu dugun materialarekin. Con lo que te vas encontrando, ¿no? Artea eta sormena horretan ere agertzen dira. Denboraren joan etorria agertzen saiatzean. Bertan aurkitu dugu isla hori. Honena, bertara joatea eta bilatzea da. Cada uno estaba lo suyo. Bakoitza berera zegoen, baina oso energia dibertigarria nabaritzen zen. Muy divertida, ¿no? Hay gente que viene de la pintura. Batzuk pinturatik datoz, beste batzuk eskultura lantzen dute, ni antzerkitik nator, beste batzuk zirkotik, eta uste dut talde hori nabaritu egiten dela. Batzuk oso ondo antolatuta daude, eta badaude volumenari garrantzia eman diotenak ere. Nik esaterako, uste dut pertsonaia bat eratu dudala. Gomek burdin sare moduko bat sortzen dute, gero kaiola dago eta gurpil aulkia, eta obraren izenburua gula da. Eta gehiegikeria guztiek bezala, kartzeleratu eta geldiarazi egiten zaituzte. La videocreación está realizada en un lugar. Hondarrean garbigunea gainditzen duen leku batean eginda dago bideo sormena. Bideoa apur bat absurdoa da. Bertan bizi den pertsonaren mundu berezia azaltzen da. Su mundo, ¿no? Particular. He elegido un frigorífico. Hozkailu bat aukeratu dut. Gaur egun nire ustez artea hoztuta dagoelako. Herrialde honetan badirudi artistena ez dela lan duina. Parece que es un trabajo digno, ¿sabes? Erakartzen ninduten gauzak hartu nituen. Orain arte landu ez ditudanak. Esaterako burdinezko somier zahar bat, kasete zinta batzuk, kotxetxo batzuk eta matrikulak. Denbora islatzen saiatu naiz, eta uste dut ondo geratu dela. Intangibles Interra Australis, gaur egungo begiekin, Australiaren historiaz mintzatzen den arte garaikidea. Hogei bat sortzaile, disiplina anitz, estilo nahasketak eta gai bat berezkoa duten jaioterria. Teknologia berriak erabiltzen dituzten indigena jatorriko artistak eta aborigenen forma, estilo eta teknikak hartu dituzten indigena ez diren sortzaileak. Denboraren joanaren eta kulturen nahastearen erakusleio den erakusketa. Ekainaren 13 bitartean dago Intangibles Interra Australis Donostiako kursaleko Kubo Kutxa aretoan. Askotan ez dakit ni neu edo antzesten ari naizen pertsonaia ote naizen, eta ikuslei gauza bera gertatzen zaie.
Mikrofono bat, aulki bat, lanpara argiak. Antzezle bakarra taulan ikusleen aurrean. As the Flames Rose We Dance to the Sirens, Sleep Walk Collective taldearen performance bat da. Con tu sabor aún en mis labios. Es una especie de Erreskate ekintza moduko bat da, ikusleen besoetan erori nahi izango banu bezala. Nonbait, ikusleek ni erreskatatzea nahi dut, baina aldi berean nik erreskata ditzakedala ere sentiarazi nahi diegu ikusleei, etengabeko hartu emana da. Continua. ¿Qué piensas cuando nosotros dormimos? Sleep Walk Collective Londresen sortu zen Rose Brufordren, Europako arte eszenikoen eskolan. Gasteiztar batek, ingeles batek eta finlandiar batek osatuta taldeak 4 lan atera ditu egun arte. Osagai gutxirekin sorturiko lanak dira, antzerki minimalen eta performancearen arteko mugan daude, eta azken lan honek bide berari jarraitu dio. My interest in making things small is to avoid distractions, to take away any sort of decoration. Durante un minuto soy toda tuya. The performance are very simple and clean and direct. You don't need a lot of things to make something happen. Ikuskizun honek improvisazioa du baita askotariko aldarteak eta une tragikomikoak ere. Hemos hecho la pieza unas cuantas veces ya. Askotan antzeztu dugu lan hau, eta denek esaten digute gora behera asko dituela, bizitzan gertatzen den bezala. Puede pasar en el día a día a todos. He estado ensayando un truco de magia para vosotros. It's about opening doors for people to find something for themselves in the work. More than to understand something, to take a meaning from it is... ¿Dónde nos escondemos? En esta casa de sangre y... As the Flames Rose We Dance to the Sirens, gure tauletan izango da ikusgai, ACT arte eszenikoen 7. jaialdian. Que es el único que ocuparemos. Aurten ere, bai antzerki eskolak antolaturiko jaialdiak bideodantza, antzerkia eta performance lan garaikideak bildu ditu. Besteak beste, Alemania, Suitza, Kosovo, Holanda eta Estatu Batuetako lanak izango dira sail ofizialean. Daude oso gauza desberdinak, daude disiplina alor desberdinen nahasketa handia egiten da, eta oso lenguaia oso arriskutsuetan sartzen dira. Horien artean, Bárbara Sánchez eta Roberto Mart Sevillako bikotearen Mejor no saber su nombre lana izango da ikusgai. Nahiko lan potentea da ikerkuntza handize dekonatzetik, sinematik eta beste kultura popularretik jaso da bien informazioetan arabera zizien lanien. Baita On the Road lana ere. Jungbo Kyun Dance Project taldeak Koreatik dakarren performanza alegia. Da dantza garaikidea oso lan garbia eta kalidade handikoa, Koreako kutsu handiz edeko eta oso lan interesgarria da, zurek dekien mugimendu hizkuntza. ACT 2010 jaialdiko menuan izango diren lanetako batzuk dira, Bilbon eta Barakaldon. EITB Kulturak eta Euskal Herriko Unibertsitateak bideo-sormenaren 5. lehiaketa aurkezten dute. Arteleku, Bilbao Arte eta Monte Hermosoren laguntzarekin. Bideo-sormena.